2007 urtean, 1242 pertsona baino gehiago exekutatu zituzten 24 lurraldetan. 3.347 pertsonari heriotza zigorra ezarri zieten 51 lurraldetan. Heriotza zigorrak hildakoetatik 188 5 lurraldetan exekutatu zituzten. Saudi Arabian, Txinan, Amerikako Estatu Batuetan, Iranen eta Pakistanen. 3 lurraldetan 18 urtetik beherakoak exekutatu zituzten. Iranen 8 gazte, Saudi Arabian gazte bat eta Yemenen gazte bat. Gaur egun munduan heriotza zigorra ezarrita daukaten eta exekutatu zain dauden pertsona kopurua 18.000-tik gorakoa dela uste da. Heriotza zigorraren alde daudenek honako arrazoi hauek aldarrikatzen dituzte. Heriotza zigorra da gaizkia desagertarazteko modurik zuzenena. Zer ba? Begia, begitruk. Ze demontre? Finean, legezko defentsa da. Biktimak ezin izan zuenez bere burua defendatu, orain, gizarteak defendatzen du. Heriotza zigorraren kontra gaudenok, arrazoi hauek aldarrikatzen ditugu. Pertsona bat, heriotza zigorrera kondenatzea bera bezala portatzea da. Gure giza sentimenduek heriotza zigorraren aurkakoak izatera bultzatzen gaituzte. Historian zehar, egindako ikerketek argi asko erakusten dute, heriotza zigorra aplikatzeak ez duela delinkuentzia ekiditen. Datu eta informazio horien guztien gainetik, azken urteotan 137 lurraldek heriotza zigorra arbuiatu eta kendu egin dute euren legeditik. Heriotza zigorrik gabeko mundu bat eraikitzen hasia gara, eta ez gara geldituko.